Kaixo, gu 6. mailako 2 ikasle gara, Nekane eta Maili, eta maiteminduen sandwicharen errezeta azalduko dizuegu. Maiteminduaren sandwicharen osagaiak hauek dira: moldeko ogia, York urdaiazpikoa, gaztalontxetan, eta urdaiazpikoa. Orain maiteminduen sandwicha nola egiten den esango dizuegu. Hasteko moldeko ogia hartu behar dugu eta York urdaiazpikoa gainean jarri. Gero, gazta-zerra bat hartu eta urdaiazpikoaren gainean jarri. Eta azkenik, urdaiazpikoa bihotz forman moztu eta denaren gainean jarri. Sandwich honek kaltzioa, vitaminak eta koipeak ditu. Apartekoa da zure mutil lagunari oparitzeko.